Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur martxoak 18 asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gurean Santi Leone izango dugu, hizkuntza eskolako zuzendari ordea dena. Karrikiriren udaberriko programazioaren baitan, Jon Miranderen inguruko ziklo bat prestatu dute Karrikirik eta hizkuntza eskolak elkarlanean. Eta hau aurkeztera dator, baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1450ko martxoaren 18an, Lapurdik Inglaterraren mende egoteari utzi zion. 1152an, Akitaniako dukerria Inglaterrako koroari lotu zitzaion, eta Lapurdi haren mendean egon zen frantsesek inbasioa hasi zuten arte. Aierrako beltzuntze gazteluan sinatu zuten bake ituna eta frantziar koroari lurraldearen gaineko boterea eman zioten, baldin eta Lapurdiren foruak errespetatzen bazituzten. Baiona 1451 arte borrokatu zen frantsesen aurka, baina abuztuan errenditu zen. Urte batzuk geroago 1757ko martxoaren 18an, aurrei euskaraz aritzea debekatzeko agindu zioten Elgoibarko irakasle Gregorio de Labadibarri. Kontratuko bigarren klausulak zioenari jarraiki, aurrei gaztelania ez zen hizkuntza oro hitz egitea debekatu beharra zegoen, eskolan zein eskolatik kanpo. Horretarako eraztunaren sistema ezarri zuten. Aurrez aurrek pasako zuten eraztuna haietako batek euskaraz egiten zuten bakoitzean, eta eskolara eraztuna soinean zeramana zigortuko zuten, askotan fisikoki eraso eginda. Zigor fisikoa gogortzeko ere proposatzen zuen klausulak, baldin eta irakasleak ikaslearen jarrera zuzentzeko zailtasunak ikusiko balitu. Horrelako zigorrekin milaka haur euskaldun umilatu zituzten Euskal Herri osoan 2 mendez eta erdiz, eta hizkuntzaren atzerakada gogorra eragin. Egun berean baina 1871ko martxoaren 18an Parisko komuna abiatu zuten. Parisko langile klaseak Guardia Nazionaleko matxinatuekin batera 2 hilabetez gobernatu zuten. Langile kontseiluetan antolatu ziren eta ordura arte pentsa ezinak ziren lege eta dekretu asko onartu zuten. Fabriken autogestioa, estatuaren laikotasuna eta alokairuen desagerpena batzuk aipatzearren. Eta bukatzeko 1962ko martxoaren 18an, Ebianeko akordioak sinatu zituzten Frantziak eta Aljeriako behin-behineko gobernuak. Geroago erreferendum bidez onartu zituzten Frantziako eta Aljeriako herritarrek. Horrenbestez, 300.000 hildako eragin zituen Aljeriako gerra amaitu zen eta herrialdeak independentzia eskuratu zuen uztailean, FLNek gidatuta. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, alde batetik, bisita gidatua egongo da memoria historikoaren inguruan. 1936-1939 Iruñea iraganean barnako paseo bat. Topagunea Takoneraka.2an izango da arratsaldeko 5etan. Gidaria Areka elkartea izango da. Ibilbideak hiriko hainbat txokotan eginen du geldialdia, hain zuzen ere Espainiako Gerra Zibilarekin lotutako gertakariak eta ondoriozko zapalkuntza gertatu ziren haietan. Beste alde batetik, Mendillorriko liburutegi publikoan 6 eta 4 ipuin kontalaria egongo da euskaraz, jangarriak ote dira izenekoan. Ipuin ordua eta are gehiago Bentura Ruizekin. 4 urtetik aurrerakoentzat eta izena eman beharko da liburutegian. Asteazkenean, irri-ziklo ekimenaren baitan, Flop kultura egingo da Nafarroako antzerki eskolan. Eneko Garzia eta Daniel Pascual ordubetez beren ikuspuntua emango dute aktualitatezko zein pop kulturako hainbat alderdiren inguruan. Modu umoretxo eta arinean arituko dira zuzeneko Flop kultura podcastaren saio honetan ere. Arratsaldeko 7etan Nafarroako antzerki eskolan.
Ostegunean, Arrosadiako liburutegi publikoan, arratsaldeko 6etan, ipuin kontalaria euskaraz egongo da Maitane Perezekin, udaberrian, ipuinak izenpean. Ordubetez Maitane Perezek ipuin berri eta zirraragarriak kontatuko dizkie txikienei. Udaberria iristear dago, eta aukera paregabea da mundu magikoetan murgiltzeko eta bertan bizi diren pertsonaien urratsen atzetik joateko. Ostiralean, Leiotikan taldearen kontzertua egongo da Indara aretoan iluntzeko 8etan. Leiotikan taldeak 30 urteak ospatuko ditu Iruñeko Indara aretoko oholtza gainean. Sodade taldearekin batera izango dira kontzertuan. Arratsaldeko 8etan hasiko da eta sarrerak 12 euroan eskuratu daitezke. Larunbatean, alde batetik Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 6etan, balezaleak, txontxongilo eta ahots musika izango dugu ikusgai Titeres Ostomila txontxongilo taldearen eskutik. Selma Jusleiren sekretua aurkitu ondoren, Elaiak bidaia hasiko du balezaleen garaira joateko, non leku ezkutuak eta mikmak kulturako izaki mitologikoak ezagutuko dituen, txontxongiloek eta ahots musikak lagundurik. Beste alde batetik, at arte bizien programaren baitan 3 proposamen artistiko egingo dira Ziudadelako Arma aretoan eta Kasernan. Eguerdiko ordu batetan eta arratsaldeko 5 eta 6 izango dira. Maia Billot de Diego artista eta komisario arituko da sormenaren arloko zuzendaritza lanetan. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Vox marka desagertu eginda foru parlamentutik eta ez da bertaratu. Mahaiak ez du onartu Nostik ekonomia eta ogasun batzordean egoteko egindako eskaera. Emilio Jimenez parlamentukideari espedientea ireki diote. Argazki nagusian, estatua lehenik eta behin eta atzean 10 eta 12 urte bitarteko neskatoaren birsorkuntza ura ordezkatuko lukeena adituen erabakiaren arabera. Titularrean, Pompeloren togadunaren estatua neska txiki bat da. Ikerketek norabide aldaketa historikoa eman dute. Erdiko Berrian langile publikoen greba deitua izan da apirilaren 9. Honen behean, alde batetik, Osasun departamentuak sexu erasoa jasan zuen langile bati ordaindu behar dio. Beste alde batetik, CNeko presidenteak esan du Nafarroan ez dagoela enpresen iesik. Jarraian, epaileak bere aitak gelditu zuen neska paraplegikoaren eutanasia bermatu du. Hori koloreko berrietan, batetik, Oier Sanjurjo ikastolen elkarteko buru izango da. Bestetik, osasunak Morenorengan konfiantza mantentzen du. Jarraian, Iruñeko mendeurreneko merkataritzarako laguntzak. Azkenik aurrera doa Herripagainako haurreskola. Diario de Navarraren titular nagusian, sindikatuek grebara deitu dituzte foru administrazioko 30.000 langileak. Apirilaren 9 izango da, eta estatutu berria blokeatua dagoela argudiatu dute. Argazki nagusian, Manu Torralba, Jon Diaz Eluaien eta Pablo Atemir mintegiko liburutegian. Titularrean, apaizgaiak korrontearen aurkako gazteak. 21 pertsona 25 abadetzarako prestatzen ari dira Iruñeko konziliar mintegian. Ezkerreko berrietan, Goikoan, Nafarroako eta Aragoiko enpresariek HTaren bultzada eskatu dute. Behekoan, 100 urteko dendak alokatzeko laguntzak Iruñean. Eskuineko berrian, Feijóo boxerekin ituna egiteko arriskatu du, mazoni arnasa emateko. Goiko berrietan, batetik Pompeloren togadoak neska bat irudikalezake. Bestetik Repsol eguzkia Remigio eta Koku txokorako. Bukatzeko osasunaren erorketa librearen arrazoiak. Gararen argazki nagusian, Pasaiako badiako militanteen oroimenezko siluetak Espainiako poliziak josi zituen lekuan. Titularrean, lakuak Pasaiako badiako laurak aitzatetsi ditu azkenean.
41 urte igaro behar izan dira Espainiako poliziak Jose Mari Izura, Pedro Mari Isart, Rafael Delas eta Dionisio Aizpuru Pasaiako badiako segadan tiroz josi zituenetik, militante horiek Lakuako gobernuak estatuko indarkeriaren biktima gisa onar ditzan. Ezkerreko berrietan, Goikoan, Nafarroan 5 tortura biktima gehiago ofizialdu dituzte. Behekoan langile bat hilda Arratzun, karga elektriko bat jasota. Argazkiaren azpiko berrietan, alde batetik, ebek aberatzenei tasa bat jartzea proposatu du, defentsan inbertitzeko. Beste alde batetik, ebek Yemen bombardatu du berriro, eta Iran jarri du jomugan. Amaitzeko Maria Goirizelaia Montevideoko gertakarietan oinarritutako filtro lanaren egile eta zuzendariaren arabera, obra honen inguruan gauzak magikoak gertatu dira. Berriaren titular nagusian, Jaurlaritzak biktimatzat aitortu ditu Pasaiako sarraskian hildako laurak. Balorazio batzordeak ondorioztatu du Espainiako poliziak nahita hil zituela komando autonomo antikapitalisteko kideak erasoa planifikatuta. Larunbatean beteko dira 41 urte Dionisio Aizpuru, Pedro Mari Isart, Jose Mari Izura eta Rafael Delas hil zituztela. Argazki nagusian, sutearen arrastoa Labairu kaleko etxebizitzan, atzo Bilbon. Titularrean, emakume bat hilda Bilboko etxe batean izandako sutean. Beste argazkian, Labanaren artisauak ditugu. Honen goiko berrietan, alde batetik, teilatu bat konpontzen ari zen langile bat hilda Arratzun, elektrokutatuta. Beste alde batetik, Trump eta Putin Ukrainako gerraz hitz egitekoak dira gaur lehendabiziko aldiz. Gainera, Victor de la Parte txirrindulari ohia dugu. Honen hitzetan, beste herrialde batzuk ezagutzea izan da ziklismoaren alderik politena. Beheko bi berrietan, ezkerrekoan, Nafarroak trafiko eskumena hartzeko prozesuak 3 urte iraunen du, apiriletik hasita. Eskuinekoan berriz, Gipuzkoako aldundiak lotune bat proposatu du Andoainerako. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Patricia Peralesen hitzetan, aitortza honekin gertuko ez akordatu naiz beraiek ere asko sufritzen dutelako. Nafarroako gobernuak beste 5 kidere aitortu die torturaren biktima izatea. Horietako bat izan da Patricia Perales iruindarra. Honen hitzetan, aitortza hau gure amak eskertu izanen nuke. Inkomunikazio aldian gertukoek oso gaizki pasatzen dute. Eskuineko berrietan, Goikoan, Flop Kultura bideopodcasta zuzenean bihar irriziklotik. Euskal Herria Irratiak ekoizturiko Flop Kultura bideopodcasta Nafarroako antzerki eskolan egingo dute zuzenean, irriziklori amaiera emateko. Aitziber Garmendia aktorea eta Aiert Alberdi musikaria izanen dituzte bidelagun Danelek eta Enekok. Arratsaldeko 7:00 hasiko da saioa. Sarrerak antzerki eskolaren lehiatilan eta webgunean eskuratu daitezke. Behekoan, Oier Sanjurjo, Nafarroako ikastolen federazioko presidente. Oier Sanjurjo Mate hautatu dute Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakari. Atzo egindako asanbladan erabaki zuten izendapena. Mugarri garrantzitsua da euskarazko hizkuntzaren etorkizunerako foru erkidegoan, adierazi du ikastolen federazioak ohar batean. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, hodei gehiago eta hego-ekialdeko haizea orduak pasa ahala zakartuz joango da. Hegoaldean zerua hodeitsu egongo da ia egun osoan eta euria egingo du, batez ere ekialdean. Nafarroan euria erdialdean eta ipar partean ere egin dezake. Kostaldean eta inguruko eskualdeetan hodeitza saretuago egongo da. Orokorrean giroa argiagoa izango da. Hego-ekialdeko haizea indartu egingo da orduak pasa ahala eta iluntzetik aurrera bolada gogorrak eta oso gogorrak izango dira. Temperatura maksimoetan aldaketa gutxi. Asteazkenean hego-ekialdeko haizearen eraginpean jarraituko dugu. Egun osoan nahiko zakar ibiliko da, bolada gogorrekin eta oso gogorrekin, batez ere goizaldean, goiz eta gauean. Temperaturak gora egingo du.
Zeruan hegoaldean hodei gehiago pilatuko da eta isurialdean baino ipar isurialdean goizetik aurrera ostarte zabalak irekiko dira. Goizaldean euri pixka bat egingo du ekialdean, bereziki Nafarroako zenbait lekuetan. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain hizkuntza eskolako zuzendari ordearekin gaude, Santi Leonerekin. Kaixo, zer moduz? Ongi, esker mila, onbidatzeagatik. Zuri etortzeagatik. Eta, Karrikiri elkartearekin batera, udaberriko programazioa antolatu duzu, ezta? Zu hor antolakuntzan aritu zara. Eta, zergatik, edo nola sortu zen ziklo hau egitearen ideia eta zergatik Karrikirirekin? Udaberriko programazio osoa ez, guk gauza batzuk prestatu ditugu hizkuntza eskolan Karrikiriekin batera, batez ere orain apirilean martxan jarriko den Jon Miranda idazleari buruzko ziklo bat. Eta, iaz hasi ginen hizkuntza eskolan erakusketak antolatzen, iaz Franz Kafkaren urte horren izan zen, eta orduan erakusketa bat prestatu genuen idazle horri buruzkoa. Eta horten ikusita, Jon Miranderen sortu zela 100 urte betetzen zirela, pensatu ginen ideia ona izan zitekeela hari buruzko erakusketa bat eta ziklo bat prestatzea. Horretarako, uste genuen eta gauza hauek sortzen dira baten buruan, baina gero solasean aitzen gara elkarrekin eta Karrikiri hizkuntza eskolatik hurbil dugu eta aspalditik ari gara elkarlanean, batez ere Euskara Departamentua jakina. Eta hori komentatu eta elkarlanean aitzeko ideia berehala sortu zen, ez? Eta orduan bion artean, Karrikiriren eta hizkuntza eskolaren artean sortu dugu edo prestatu dugu zikloa orain apirilean martxan jarriko dena. Eta Karrikiriren eta hizkuntza eskolaren oinarriak edo baloreak berdinak direla uste duzu? Erakunde diferentea gara, gu erakunde publikoa gara, eta gure helburu nagusia hizkuntzak irakastea da, ez? Euskara da, hizkuntzaietako bat, baina beste hizkuntza batzuk ere baitugu jakina Euskara Departamentuan, eta nik neronek zuzendari ordena izan aldetik. Nik neronek dudan ideia da Euskara bulkatu behar dela eta jakina jende animatu behar dela Euskaraz bizitzera. Eta hortan bat egiten dugu Karrikirirekin. Karrikiri Euskararen alde lanean ari den elkarte bat da, denda bat ere bada, hor Xabier Karrikan dagoena, baina hortaz aparte Euskararen aldeko jardunaldiak, mintzaldiak, eventuak antolatzen dituen elkarte bat da, ez? Eta elkarte alde horretatik erran dezagun militantea, ez? Orduan, nik uste dut hor bat egiten dugun puntu hortan, edo puntu horretatik abiatuta, kolaborazio bat martxan jarri dugu, eta emankorra izaten nahi da, eta horren adibide bat da, orain antolatu dugun, ziklo hau, baina ez da elkarrekin egin dugun lehenbiziko gauza. Iaz ere hainbat idazle ekarri genituen hizkuntza eskolara Karrikiriren bidez, beste gauza batzuk ere antolatu ditugu Karrikirin bion artean. Beraz, eta erran bezala, elkarlan polita da, elkarlan gustora gara biok, eta alde horretatik, nik uste dute etorkizunean ere segituko duguna. Eta normalean hizkuntza eskolan ziklo hauek antolatzen dituzue? Gauza berria da, erran bezala, iaz bat egin genuen, baina betidanik, guk hori hizkuntzak irakasten ditugu, baina klaseak emateaz aparte, uste dugu importantea dela hizkuntza guztietan, ez bakarrik euskaran, baina orain euskara buruz ari gara, bertzelako edukiak, bertzelako gauzak eskaintza ikaslei, ez? Eta alde horretatik gustatzen zaigu idazlea gonbidatzea, musikaria gonbidatzea, umoregilea gonbidatzea, eta egia da, Euskal Herrian gaude, eta euskaraz hori egitea errazagoa dela alemanez egitea, ingelesez egitea, ez? Eta hori aprobetxatzen dugu. Beraz, erakusketa, eta gero komentatuko dugu, erakusketa bat antolatu dugu, eta hori gauza berria, baina hortaz aparte, mahai inguru bat, mintzaldi bat, eta gauza horiek ez dira berriak, hori aspaldiko kontuak dira. Nik uste dut ez direla behar bezain ezagunak hemen Iruñean, nik uste dut hizkuntza eskolan gauza haunitz egiten ditugula. Eta gauza guztiak edekiak daude, edo zein etor daiteke gure eskolara mintzaldi bat ikustera, edo kontzertu bat ikustera, edo pelikula bat ikustera. Baina ez dira
behar bezain ezagunak. Eta hortan ere saiatzen nahi gara, ezagunagoak izan daitezen. Eta hizkuntzaren ezagutza horretan, zertan laguntzen dute ziklo hauek? Bueno, balio dute ikasle erakusteko, ikasten ari diren hizkuntza horrek balio duela gozatzeko, balio duela adibidez liburu batez gozatzeko, edo pelikula batez gozatzeko, edo kontzertu batekin gozatzeko, ez? Ez da irakaskuntza akademiko hutsa, ez da, bueno, nori ikasi dut, eta listo, ez, gero horrek badu ondorio praktikoa, eta ondorio praktikoa da, gauza zarela, mintzaldi interesgarri bat ulertzeko, gauza zarela erakusketa batean dauden panelak ulertzeko, gauza zarela musika batekin hobeki gozatzeko, letra ulertzen duzulako, eta orduan horrek nik uste dut animo ematen diela gure ikaslei, ez? Pixka bat bulkatzen dituela gehiago eta gustorago ikastera. Eta gainera, bertzenaz, hizkuntzak gelara murriztuko edo hor utziko bagenitu, akabo, ez? Hizkuntzak azken batean gauza praktikoak dira. Eta hori ikusten da gure mintzaldietan eta gure jardueretan. Eta normalean nola erantzuten dute ikasleek? Ikasleek ongi, normalean, beti izaten da holako gauza gustoko zituena, baina ongi, eta kanpoko jende, eskolatik kanpoko jendeak edo eta hobeki, ez? Edo eta jende gehiago tortzen da, iaz adibidez, eta berriz ere Karrikirirekin elkarlanean, Bernardo Atxaga ekarri genuen hizkuntza eskolara, Xamarrere etorri zen, eta gure areto nagusia bete-bete egontzen, ez? Beraz, eta denak ez diren ikasleak, ikustu erdiak ikasleak zirela, baina bertze erdiak kanpoko jendea. Eta hori pozgarria da, ez? Ze azken batean gauza hauek, guretako lan estra dira, ina alberezia eskatzen digute, horregatik ez dugu gehiago kobratzen, baina gustora egiten ditugun gauzak dira. Gustora egiten ditugu, baldin eta ikusten badugu gero jendeak ongi erantzuten duela. Eta jendeak ongi erantzuten du normalean. Eta programazio hau edo ziklo hau euskeraz da, baina beste hizkuntzatan ere egiten duzu ez? Bai, bertzelako gauzak gainerako hizkuntzetan ere egiten ditugu mintzaldiak, egiten ditugu kontzertuak, jakina. Baina, bueno, orain apirilean eginen dugu zera ziklo hau euskaraz izanen da jakina. Eta ziklo hau udaberriko programazioaren barnean dago, baina Jon Miranderen inguruan izango da, ezta? Eta nor da Jon Mirande? Bueno, Jon Mirande idazle importante bat izan zen, 50ko, 60ko hamarkadetan bizi izan zena, 1972an hil zen. Obra tikia utzi zigun, bertze igual idazle batzuen obrarekin alderatuta, baina arras importantea batez ere 50ko eta 69ko hamarkadetako urte zaraietan ikaragarrizko ekarpena egin zion euskarari eta euskal literaturaren modernizazioari, ez? Tematua zegoen edo euskaraz nolabait errateko literatura normala egin behar zela. Gainako hizkuntzetan bezala, euskaraz ere eskubidea genuela zer nahi adierazteko. Ez bakarrik gauza politiak, ez bakarrik ez dakit kostumbrismo liriko idilikoa, ez zer nahi, gauza itxusiak, gauza lizunak, gauza likitsak, zer nahi adierazteko eskubidea genuela, eta horretarako euskara landu, batu eta trebatu behar genuela, ez? Eta alde horretatik nik uste dut arras ekarpen interesgarria egin zuela, eta horregatik erabaki dugu, ziklo hau ari eskaintzea. Eta zer da prestatu zuena? Bueno, hainbat, gauza bat, baino gehiago. Alde batetik erakusketa bat prestatu dugu. Erakusketa hori hizkuntza eskolan izanen dugu, hizkuntza eskolako 3. solairuan, martxoaren 31tik maiatzaren 9 arte. Guztira 12 panel dira, eta panel horietan Miranderen edo hainbat edo alderdi batzuei buruzko informazioa ematen da. Alde batetik biografia, lehen lanak, lehen polemikak, Mirande poeta, Mirande ipuingile, ze taldek eraman dituzten Miranderen poesiak musikara, nola hil zen, nolako harrera izan duen euskal literaturan, nolako gauztak, hainbat. Eta gainera panel horiek, nolabait errateko ez, panel horiek adituek idatzi dituzte, testuak adituek. Alde batetik Amaia Lizaldek idatzi ditu 2 panel, Amaia Lizaldek Miranderi buruzko tesi bat idatzi zuen,
Miguel Angel Elustondok 5 testu idatzi ditu, Xabier Larrak ere testu bat, Gorka Beziartuak bertze bat, eta badira 2 nik idatzi ditudanak, nire naiz aditua. Lehenbizikoa bai, pixka bat erakusketaren zioa edo azaltzeko eta erakusketa aurkezteko. Eta bigarrena hor izan genuen zeranik bigarrena bertze bati eskaini nion, edo proposatu nion, azkenean ezin izan zuen egin. Eta berandu egizenez, azkenean nik nire gain hartu nuen, uste dut txukun gelditu dela, lagun batzuei eman die zuzentzeko jakina. Eta erran bezala, nik kenduta gainerako guztiak adituak idatzi dituzte. Beraz hori erakusketa eta sarrera doan da, sarrera, ez dago sarrerarik hezkuntza eskolara joan, igo 3. solairura. Eta zer moduz prestatzen zuk hori? Lan handia da, ze lehenbizien hoiendiarekin harremanetan jarri behar duzu, eskaini, proposatu, prest daudete, bai, ez, data honetarako, favorez, guztiek ongi erantzun dute, guztiek epeak errespetatu dituzte, hori bai. Eta gero testuak jaso, irakurri, zuzendu beharrekoa. Kasunetan gure B mailako ikaslea gogoan gaztelaniazko itzulpen bat ere jarri dugu, itzulpenak nik nire honek egin ditut, beraz. Gero hori guztia diseinatzaile bati eman behar zaio, panelak prestatzeko, material grafikoa ere bilatu, hortan Miguel Angel Elustondok izugarri lagundu digu. Panelak osatu, berriz ere panelak jasu eta berriak testu guztiak ongi dauden. Dagoeneko 3 aldiz zuzendu ditut, eta beti agertzen dira akatsak, beti izaten dira erratak, eta lan handia da, lan polita, batez ere emaitza ikusita, baina lan handia bai. Eta zuk idatzitako testuekin nola sentitu zara? Pozik, lehenbizikoa tontakeria bat da, bertzerik gabe aurkezpena, zergatik egin dugun erakusketa. Eta bigarrenarekin, beldurra banuen, zahartu ala, gero eta beldurra handio ematen didate horrelako gauzek. Lehen, gaztean nintzelarik, edo, ausartoa nintzen, edo igual asolagabeagoa, ez? Hau egin behar da, egin dut eta kitxo, ez? Eta berdin da. Eta orai somatzen dut, beti, igual ez dut behar bezain ongi eginen, ez dut asmatuko. Eta uste dut, ongi batez ere, 3 laguni erakutsi nien eta 3 erraziaten ongi dago, nik uste dut txukun gelditu dela. Eta horrekin tranquil gelditu nintzen, bai. Eta zure gauza da edo igual kanpoko ezakit? Informazioa bilatu, baina jakinaz, horrelako testu batean, testu informatibo da batez ere ez, erakusketa batez ari gara, kontua da informazioa ematea publikoari. Baina bada puntu bat, neurri batean gogoeta bat ere egin nuen, eta hori baitatik edo atera nuen bai. Eta hori da alde batetik erakusketa, ezta? Eta gero beste gauza batzuk ere prestatu dituzue? Bai, martxoaren 31an, hizkuntza eskolan, areto nagusian, arratsaldeko 7etan, Josu Martinezen pelikula izanen dugu, Mirande, film bat egiteko zirriborroa, hori dokumentala da. Ordu eta 10 minutukoa, eta pelikula hortan, edo dokumental hortan, hainbat idazle ikusteko aukera izanen dugu, eta Mirandez mintzatuko dira. Horre agertuko dira Itxaro Borda, Joseba Sarrinoendia, Txomin Pellen, Amaia Lizalde, lehen aipatu dana, eta gehiago, zaizkidan gehiago markatu. Eta gero aktore batek egiten du Miranderen personaiarena, eta testu batzuk eta iritzi batzuk ematen dut. Beti ere, aktore horrek erraten dituen gauza guztiak Miranderen testuetatik ateraiak dira. Orduan ez dute deus asmatu hortan. Pertsonaian sartzen da. Bai. Eta arras interesgarria da, eta zuzendaria bera Josu Martinez etorriko da. Batetik pelikula ikusteko aukera, eta gero Josu Martinezekin pixka solasean aitzeko aukera ere izanen dugu. Hori lehenbiziko gauza, martxoaren 31an, astelenarekin, okerrez bat nabil, uste ez dakite, bai, astelena da. Gero, aste horretako aste azkenean, apirilaren 2an, solasaldi bat izanen dugu, ez hizkuntza eskolan, kasu honetan, Karrikirin, Karrika den da, Xabier Karrikan, eta gaia da nor da, edo nortzen Jon Mirande,
eta hortan bi aditu izanen ditugu, Miguel Angel Elustondo, lehen aipatu dudana, eta Mikel Soto. Azken 5-6 urteetan Miguel Angel Elustondo ibili da Miranderi buruzko artikuluak publikatzen berrian eta argian, eta sekulako ikerketa egin du, eta beraz badu zer kontatua, eta gainera, en fin, zer kontatua eta ongi oinarritua kontatuko duen guztia. Eta Mikel Sotok beka bat, Tene Mujika beka okerrez manabila oso zuen, hain zuzen ere, Miranderi buruzko ikerketa bat edo lan bat egiteko, eta ja uste dut fite entregatuko duela, badakit lanean nahi dela, badakit gauza berriak aurkitu dituela, dokumentu berriak deskubritu dituela, eta beraz, Mikelek ere erranen duena, dudari gabe arras interesgarri izanen da. Eta beraz, bien arteko solasaldi izanen da, 7 ez dakit ordu erran dudan, 7 karrikirin karrikadendan, eta gaia hori, nortzen Mirande. Eta plazak mugatuak dira, ze karrikiri ez da oso handia, Bueno, pues bete hartio mugatuak, bueno, pues ez dakit zenbat lagun kabitzen diren, baina, bai. Hizkuntza eskolan gehiago kabitzen gara, eta, bueno, karrikiri bai txiki-txikia da, baina, eta espero dugu, betetzea, ze merezitu eta. Hori beraz, asteazkenean, eta gero larun batean, apirilaren 8ean, errezitaldi bat, dena ez da gogoeta izanen, dena ez da, hausnarketa mamitsuak egitea. Eta hor, errezitaldi bat, Miguel Angel Elustondok aukeratu ditu poemak, edo aukeratuko ditu poemak, edo hortan ari da, eta errezitatzen ibiliko da Hitz Iriart. Hitz Iriart hemen Iruñan bizi den zuberotarra da, nik uste dut horrek plus bat ematen diola errezitaldi horri, ez? Azken batean, zuberotar baten poemak, zuberotar batek irakurriko ditu, errezitatuko ditu. Eta, bueno, nik hitz ezagutzen dut, eta badakit, bertzezera batzuetan ikusia dut, eta badakit primeran egin duela. Beraz, hau ere, nik uste dut izugarri polita izanen dela, eta gauza bera, hau ere karrikirin izanen da, baina larun batetan hizkuntza eskola itxe egoten da, hau karrikirin 12etan, goizeko 12etan. Eta bukatzeko azkena izanen da hurrengo astelenean, apirilaren 7ean, eta hor inguru bat izanen dugu. 3 lagunekin, Amaia Lizalde, Katixa Dolare Zaldunbide eta Gorka Berezi hartua. Eta gauza bera, hirurek ezagutzen dute primera Miranderen obra, hirurek idatzi dute Mirandez, eta, bueno, nik uste dut berriz ere gauza interesgarriak aditzeko aukera izanen dugula. Kasu honetan gaia izanen da zer egin Miranderekin, orain arte ez du aipatu, baina Miranderen bertze ezaugarrietako bat izan zen nahiko idazle polemiko izan zela. Bere novela aurbesoetakoa, bere novela horren gaia pederastia da. Bueno, ez dakit gaia den, baina kontatzen den edo kontatzen duen historia da maitasun edo harreman bat 30 urteko gizon baten eta 11 urteko neskatiko baten artean, eta bere garaian hori 50ko hamarkadan idatzia Euskal Herrian, Eliza eta nagusi zen Euskal Herrian, eta beraz bere garaian polemika piztu zuen, eta gainera idazleak uste dut 1919 ja bukatua zuen, baina nobelatzen publikatu 1970 artio. Problema batzuk izan zituen, eta zaila izan zen publikatzea. Eta gero, pertze alde batetik, ideologikoki ere nahiko problematiko izan da Mirande, eta hori da, haunizetan bere obra baino ezagunagoa da bere ideologia. Mirandek behin baino gehiagotan erraten zuen, edo aitortu zuen antisemita zela, arrazista zela, demokrazia ez zuela onartzen, eta baditu gauza batzuk. Bueno, batzuetan digeritzen zailak, ez bereziki politak, eta hor betiko eztabaida dugu, ez? Lana, obra eta persona, zer egin horrelako egileekin, baina bueno, hori hortan ikusten dut Euskal Herria ez dela salbuespena, ez toki guztietan izan dira horrelako idazle polemikoak, problematikoak, eta kontua da horretaz mintzatzea, eta ikustea zer egin behar den, eta nola heldu bere obrari, bueno, persona nolakoa zen kontuan hartuta. Eta jendeak polemika horretan eztabaidan parte hartu dezake? Bueno, orokorrean bai, orokorrean gure asmoa da formatu izanen da, bai solasaldian eta bai
mai inguruan, lehenbizien gonbidatuek hitz eginen dute, izanen da, ordu bateko demagun solasaldia, edo eztabaida, edo deitu nahi duzun bezala, eta gero beti publikoari ematen zaio aukera galderak egiteko, edo iritzi emateko, edo nahi dutena errateko jakina. Ze hori ere interesgarria baita, ez da bakarrik, nik dena jaso, ez, bau zalantza bat, erran duzuena izugarri interesgarri izan da, baina zerbait edo hortan sakonduko duzue favorez, edo, eta zergatik ez bai, beti. Baina hori ere ohikoa izaten da, hizkuntza eskolan izaten ditugun mintzaldietan. Eta are gehiago batzuk etortzen dira galderen esperoan, ez? Espero dute jendeak galderak egitea eta ohikoa izaten da. Eta gaiain polemikoa izan da ere bakoitzak bere iritzea izango du, ez? Bai, hau da, nik ulertzen dut etorriko diren gonbidatuak inolako dudarik gabe, baina etorriko den publikoa ere zibilizatu izanen dela, eta beraz, galderak modu zibilizatuan eginen direla zergatik ez. Gai polemikoa izateak ez du erran nahi, gauzak gaizki erran behar direnik, edo, eta zergatik ez, mitza gaitezen horretaz ez. Eta bakoitzak errantzala nahi duena. Eta, honekin ja bukatzen da zikloa, ez da? Bai. Eta erakusketak segituko du, erran bezala maiatzaren 9 arte. Eta zer da hizkuntza eskolatik eta bai Karrikiriktik zakit espero duzuena ziklo honekin? Zer da ziklo honen helburua edo? Nik uste dut hainbat helburu ditugula. Bat demagun, edo nolabait errateko politena edo idealistena da euskarari bulkada ematea. Hemen Iruñean euskaraz egin dugun, sortu dugun ziklo bat, eta hori beti interesgarria da, euskaldunei euskaraz bizitzeko aukera ematea, eta hori bai hizkuntza eskolatik eta bai Karrikiriktik hori bulkatzen dugun zera bat da. Gero, jendea erakartzea, azken batean gauza hauek egiten ditugu eta gauza horien bidez geure burua ezagutzera ematen dugu, ez? Gauza begira, Karrikiren gauza hauek egiten dituzte, edo hizkuntza eskolan gauza hauek egiten dituzte, ez? Eta horrela, horrek egiten dituen gauzek arrakasta baldin badute, horrek aukera ematen dugu gauza gehiago egiteko, bai azken batean hori. Eta gero, espero dugu, Mirandez ari gara, Miranderen lana irakurtzera, edo nahi dugu gonbidatu nahi dugu, ez? Zerran bezala, gauza bat da, Mirande baki zer den, baki nor zen, ezaguna du, kontatu diate, entzun dut. Mirandek zenbait kontu ditu kontra, ez? Alde polemiko hori aipatu dugu, baina Mirande iparraldeko idazlea izan zen, idatzi zuelaik Euskara Batua artean sortu gabe zegoen, sorten nahi zen, eta jendeak ikusten zuen horren beharra, baina Mirandek erabili zuen euskara ez da zehazki gaur egun erabiltzen dena, eta batzuetan irakurle batzuei zaila eginen zaie, eta horrek ere ekarri du, ez hain ezaguna ez izatea edo hain irakurri ez izatea. Guk proposatu nahi dugu eta jendea gonbidatu nahi dugu Miranda irakurtzea, eta gero bakoitzak izan dezala bere iritzia jakina. Baina begira, hau idatzi zuen, novela aipatu dut, Orbesoetakoa, baina ipuinak ere idatzi zituen, poemak idatzi zituen, gutunak idatzi zituen, gutun pila bat, eta gutunak ere arras interesgarriak dira. Gutunetan ikusten da pertsona nolakoa zen, alde ilunak eta alde argiak. Ikusten da nolako gogoeta modernoak egiten zituen, nik gauza batzuk irakurri eta oraintxe beren sinatuko nituzke, ez? Euskara batu behar dugu, ezkera literario modernoa behar dugu, itzulpenak behar ditugu, hainbat kontu ez. Ikusten da alde kakotxen artean hunkigarria, nola zaintzen zituen gurasoak, nola baloratzen zituen adiskideak. Jakinta bere adiskide batzuek diferente pentsatzen zutela nola errespetatzen dituen, nola erraten du, badakit ez zaudela nerekin ados, baina estimatzen zaitut eta zure adiskidetasuna maite dut, ez, eta kontuan hartzen dut, hori ere ikusten da. Gero tarteka bere gogoeta politikoak, akaso hain politak edo ez direnak, ez. Baina, arras dokumentu interesgarria dira bere gutunak, ez. Orduan, hor dagoen guztia irakurtzera, gonbidatu nahi ditugu gure
ikasleak eta eskolara edo karrikirira joango den jendea. Eta euskara mailaren aldetik, zaila egingo zaie ikasten ari direnei? Bueno, nik uste dut solasaldia edo maingurua ikusteko goi mailako ikasleak izan behar direla, ze bateko ikasleak, hori bai, pentsatua dago, edo ja euskaldun osoak direnendako barkatu, oda ja euskaraz bizi direnendako, edo ja ze bi ikasten ari direnendako, pixkat ja maila. Eta gero erakusketa, hain zuzen ere horregatik prestatu dugu edun dugu elebitan, bai? Lehen mailetan dauden ikaslek ere uler dezaten edo uler ditzaten testuak. Bai, bertze batzuetan, hezkuntza eskolan batez ere, bertzelako jarduerak prestatzen ditugu, pixka bat lehen mailako ikaslei begira, kasunetan ez, kasunetan nik uste azken batean mainguru honetan landuko ditugun gaiak, gai sakonak izanen dira, literaturari buruzko gaiak, eta horrek maila jakin bat eskatzen du, ez. Orduan, bai, segurazki gure ikasleak eraman ditugu, animatuko ditugu joatera, baina batez ere, erran bezala, ze bateko, akaso B2ko ikasleak, baina nik uste dut maila jakin bat behar dela. Eta Jon Miranderen liburuak irakurtzeko baita ere pentsatzen dut? Bai, nik uste dut, bai ez horiek direla, bueno, ja ze bat titulua lortuta edo ze bat titulua lortzekotan zaudela irakurtzeko moduko liburuak. Bitartean badira bertzelako egile batzuk. Zure helburua baldin bada euskaraz irakurtzen trebatzea, badira bertze egile batzuk errazagoak direnak eta egokiagoak direnak horretarako, ez. Mirande irakurtzera gonbidatzea zari naizelaik, bai naiz, edo buruan ditut batez ere ja euskaldun osoak, ez. Oda, normalean bizitza euskaraz egiten dutenak. Eta hala ere, zailtasunak izan daitezke? Bueno, bakoitzaren mailaren arabera, zailtasuna, hala ere nik uste dut, hori beti gertatzen dela idazle gehienekin. Ikasle baten estilora ohitu arte, hasten zarelaik, bueno, idazlearen arabera, ez? Igual batzuetan, eta, bueno, Mirandek tarte txiki bat eskatzen du, hasieran akaso. Baina gero, bueno, bere hiztegia ikasten duzu, bere estilo berezia ikasten duzu, eta igual lehenago esageratu dut. Ez da zehazki euskara batu erabiltzen duena, baina euskara batutik abiatuta uler daiteke primeran. Gero bai, segurazki, tarteka igual hiztegia beharko dugu, hitz-jakin bat edo bilatzeko, baina, bueno, ez da sanskritoa ere, erran nahi dute, uler daiteke, euskaldun normal batek uler dezake. Eta, bueno, Santi, ja bukatzeko, nola uste duzue joango dela zikloa? Nik espero dut ongi joatea. Ze, hau hasi ginen prestatzen urrian edo. Beraz, ja, hilabete batzuk eman ditugu lanean, eta nik nahi nuke, orai emaitza ikustea, ez? Eta jendeak ongi erantzutea, eta bai karrikiri, eta bai hizkuntza eskolako aretan osia, betetzea. Jendea tortzea, pozik egotea, denongi ateratzea, ez dakit, proiektoreak funtzionatzea, ze hori batzuetan problema teknikoak ere sortzen dira, eta espero dut, eta nik uste dut, bueno, zikloak interesa piztuko duela eta jendea erakarriko duela. Azken batean, bueno, komentatu dugu, ez, idazle ezaguna da, nik uste dut idazle importantea eta oraindik ez zaio duen importantzia guztia aitortu, eta nik uste euskara, euskal kultura eta literatura maite dutenak ongi erantzunen dutela, ez? Eta ikusiko dutela, hemen inal bat egin dugula, pixka bat, idazle, ez dut erranen ahaztua, baina idazle neurri batean maldito bat, edo maldito bati bere tokia aitortzeko. Bueno, Santi, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta hain ondo azaltzeagatik zikloa, eta ea zer moduz joaten den. Bale, mila esker zuei. Bueno, ondo segi, agur. Agur.
Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.